Kaixo. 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 Unai zara zu, ezta? Bai, unai naiz, bai. Bueno, Lorea eta Andoni. Lorea. Zalmoz? Ondo, oso ondo, bai. Erki. Ba, gu hemen, gu apostetxe batean izan gara, justu. Zer iruditzen zaizu, eta apustu bat egin dugu, eh? Bueno, dirua galdu zuen. Normalena dirua galtzea, bai. Normalena da. Bai, azkenean, jendea pentsatzen du, apustuekin dirua irabazi aldela, baina errealitatea ez du hori esaten. Nondik nora hasi zinen apustuen munduan, edo? Apustuekin, ba, behitu, ba, hasi nintzen, ba, gurasoekin, etxean ba, kinela asko bota dugu. Orduan, ama bi ama hiru urterekin, ba, astero kinela botatzen genuen. Eta beno, gero 16-17 urterekin, ba, ja lagunekin, ez? Ba, azte burutako partiduetara, ba, Atletik, Erreala, Madri, urban kombinaketak egiten genituen, gero partiduak abezkenan emozio gehiagorekin ikusteko. Lagunekin deiru apusturik egiten duzu? Ez, porque galtzeko. Zorte txarra hauke eta galtzeko duke dena. Galtzeko, ez? Guk orain txapustu bat egin dugu eta Unai ere berdin hasizela komentatu du, orduan, jobar. Horrek pentsarazi nau zeinen erresa den menpekotasun horrekin hastea. Eta Unai, komentatu duzu lagunekin hasi zinela, baina ze momentutan bihurtu zen zuretzat adikzio bezala jokoa? Ba, beno, ba, 18 urte baino lehenago ja hasi nintzen, ba, apustuak egunero egiten, ez? Ba, ni bakarri joaten nintzen etxe apustuetara edo joko aretoetara, ba, nire apustuak egiten. Hasieran, ba, bueno, jokatzen nuen, ba, futbolera, adibidez, baina gero ja apustuak egiten nuen badmintonean, Tailandiako badmintona, ez dut ezagutzen inor, eta bertan apustu egiten nuen, ping-pong, baina azkenean, ba, ni behar nuen edozein apustu egin, ez? Baina ez zara konturatzen, eh? Osa, azkenan, azten zara jokalari sozial moduan, eta bihurtzen zara pixkanaka, jokalari patologikoa, ludopata bat. Arritu nahi Unaiek esan duenean, jokoarekin arazoak eukitula ze oso gaztea da, nire adina dauka eta izan da komo guau. Gero etxean hasi nintzen, ba, lapurretan, azkenan lapurtzen nuen nire gurasoi dirua, genukame bai lapiko antxeko bat, utxa bat, eta bertatik hartzen nuen dirua, ba, azkenan nire apustuak egiteko, ez? Orduan, bueno, harreman horiek txarrerantzuaz, hasi familiarekin, lagunekin, eta, bueno, ba, pizkanaka, zentsu horretan, ba, baztertzen dituzu zure bizitzatik. Kriston gogorra egiten zait pentsatzea jokoagatik eta apustuak egiteagatik, familia galtzea, laguna galtzea, etxetik dirua ebaztea, ez? Zuk apustuekin eta jarraitzeko, joar, sentsazio gogorra gelditzen zait barruan. Justo nire amak, kasualitatez, harrapatu zidan azkenan dirua lapurtzen, eta orduan hartu zuen hori eutxa, zabaldu zuten, zegoen dirua, eta orduan nire amak elkartea, ekintza Lubize bilatu zuen, errabilitazio egiteko, eta esan zidan. Edo elkartera zoaz, edo etxetik botatzen. Gazta ultimatun horrekin. Eskerrak gurasoa kontrolatu ziela eta laguntza eskatzea derri hortu ziotela. Ze bueno, gaztia da eta denbora izan du. Prozesua ez da erraza izan, baina bueno, gaur egun oso ondo ikusten dut, azkenean bertatik atera naizelako eta orain laguntzen dudalako voluntario moduan ekintza Lubizen monitore moduan. Ekintzak Unairen bizitzak goitik behera aldatu zuen. Orain Galderrekin egongo dira, Unairekin batera bertako voluntario bezala dabil, lanean besteen bizitzan aldaketa eragiten. Galder naz, 40 urte dekotez, irakaslia eta ludopata. Eta oindala 10 urte gitxura bera, ja ez dutela jokatzen. Zure bizitzako zen momentutan konturatu zinen, nik arazo bat daukat. Ba, jokatzen ibili nintzenien. Eta, karo, ni momentu horretan kriston zorro neukala. Bai, nik kredituak eta eskatu nire basan, prinsipioz ez neukalako diruri kontuen, lau kreditu baino ez nire basan. Eta gehi hau, sostilako mon. Baina, gero, neure eta emaztean izenean. Azkenen lortu nire basan, zuloa gero eta handia guizatea. Azkenen sartu nintzen alako zulo baten, ez eguna irten bidirik. Eta zenbat diru uste duzu edo kalkulatzen duzu gastatu edo gastatzen altzen nire balaztea batez edo? Osa, nire arratz, 5 minututan gazteo izan dudaz 1000 euro. Osa, 1000 euro da, nire soldatardie 5 minututan gazteo izana. Wow. Joder. Imagina, beste 5 minututan be, beste erdia galduta, baiko zuzo eta marregun, eze barik. 1000 euro 5 minututan galtzea ikaragarri iruditzen, zait, ze nik euro bateko apustua eginda, ja, min eman ditori galtzea, imaginatu 1000 euro gaztatuta. Eskezak indere buruak egiten ditorrela. Eta uste duzu, bai, droga edo alkoholaren adikzioak joko menpekotasuna baino fuerteagoak direla, edo aurreiritzi hori dagoela?
Bai, askotan esaten da, zer da ludopatia hori bizio bat ala. Mm-hmm. Bai, azkenean esaten da, azkenean zuk ez dekozu bat diseinua, ez dekozu menpekotasun bat, dekozuna bizio bat, bate dekon alkoholak, ez gaizotasun bat da. Konto, ludopatia, benetan, gaitzan dira da. Gero eta okerrera goaz. Gero eta gazteagoa. Gero eta gazteagoa dingako asko. Ez dago ezer, ez dago ezer.